Apa, ni Jon Fernandez naz, eta, bueno, kazetari nabil lanin berrian, ekonomia zailin. Eta, bueno, azken baten egiz izan, ekonomixe lehen zan zenbakixak eta datuak eta gauza ilun edo estraño bat, ez da? Eta gaur egunin, krisisian ondorixoz, ba, bihurtu da danon egunerokuna eragina dakarren ba, gai bat. Eta, bueno, gu ekonomixan berrian hemen alegintzen gazena da kontaten, zer ari dan pasaten gure ingurun, zelan eragiten da ben horrek, gauza asko daz kontateko ez, itxierak, enpresanak, langatazkak, eskubide galerak, bueno, mila kontu. Eta hori dana kontati norberan hizkuntzan eta norberan komunidadintzako, pentsatzen dut gauza importante bat dela. Eta hori egin alixateko, ba, bueno, jentin babesa, zuen babesa, ba, oinarri oinarrizku da.